idazle batek zeukala, defensore baten beharrik. Idazle baten defensorea bere testua izaten dira bere liburuak eta bere ibilbide luzea, ezta? Hain emankorra izan dena. Baina bai oroitu nintzen, aspaldi jakin nuen historiotxo batekin, Juan Mari pixka bat gaixo da bilen horrekin eta hitz egiteko ahalmen hori galduen horrekin eta halako zerbait gertatu zitzaion Uztapide bertsolariari ere, nik aspaldi egin nuen bere biografia, Uztapidek izan zuen atake bat, berlesia edo, nire bizitzako azken urteetan, eta omenaldiak egiten zizkiotenean, berak, mutil gazte bat, Jose Cruz Ezeiza, Kaixka, Oiartzuarra, eramaten zuen bere ahots moduan. Berak etxean idatzi zituen bersoak, Kaixka honek kantatzen zituen eskerronak emateko. Eta 5 pasei omenalditan horrela egin zuen Uztapidek Kaixka bere ahots moduan egiten. Eta bueno, holako antzekotasun bat edo, hartzen nion gaur nere zer egin joan izta. Eta, bueno, dudarik ez oso pozik nik egin dut dala lan hau eta irakurri dut novela sendoa da, Famarik aspaldi honetan egin dituen guztiak bezalakoa. Eta novela pixuduna da, sakona gauza asko kontatzen dituena. Gaina, lehen komentatu diot ona sartu horretik, oso data egokian dator, ze orain Siria bombardatu, ez bombardeatu, saltza horretan dabiltzan garaian, justu novela honen epizentroa esango nuke hor kokatzen dela. Novela dago bi planotan idatzia, jasotzen du bi familien historia, eta familia horien historia luze jasotzen du gaina, saga baten moduan dago idatzia, ezta? Leinuaren historia kontatzen da, zehaz-mehaz, detaile askorekin, eta pasarte asko, eta personaileak agertzen dira, eta bi familia horien evoluzioa agertzen da, evoluzio soziala, evoluzio emotiboa, euren artean dituzten harremanena, noski. Eta familia bat hemen kokatua dago, Euskal Herrian, esan dezagun, nahiz eta izen poetikoa derabiltzen duen berak. Bereibar. Bedaibar, edo Armaibar izenez ere ezagutzen dena. Dakizue gauza guztiak bi izen dauzkala, izen ofiziala eta gero jendeak adarra jotzeko edo kritikatzeko jartzen duen bigarren izen bat. Eta hori da, Bedaibar izenez eta ez izenez Armaibar. Hori familia bat Euskal Herrian kokatua dago, eta beste familia arabea da, ez da zehazten herrialdea, baina ekialdeko familia bat da. Orduan, bi planotan dago eraikia novela.